oso ondo gogoratzen dela dio, eta gizonak It's for you eskaintza berretsi zuen arren, berak ez zuela aintzakotzat hartu. Zutitu egin zela, azafata baino areago institutriz ingelesa zirudien batek, beren lekuetan jesar zitezela, erregu egin zienean zakar. Ezin duela libururik onartu diotso gizonari, ergelkeria bat, eta gizonak liburua luzatuz emateko keinua errepikatzen duenez, ez duela ingelesez irakurtzen esan dio. Beste ergelkeria bat, ez jakinaren aitortza zabarkeriatzat har zezakelako. Egia esan, gaur egun nork ez du ingelesez irakurtzen apurreneko kultura maila baldin badu behintzat. Eta irakurtzen baitu gainera laneko ia paper guztiak hala dauzkalako. Naiz nobelarik ez, hori esan nahi zion, baina ez zuela ingelesez irakurtzen irten zitzaia. Pazientzia gutxiko bidaiariek bultzatuta bere lekura itzuli baino lehen. Ez zuten gehiago hitz egin geroztik. Haren ahotsa entzun zuen lerro batzuk atzerago. Aireratu baino lehen eta ulertu uste izan zuen leku aldaketaren bat egin zuela banandua zegoen. Bikote batek elkartuta bidaiatu ahal zezan. Bidaiaren joanean whisky bat eskatu zuen. Azafatari barrea atera zion zer edo zer esan zuen, eta berari ere sarritan atera zitzaion barrea, gizon gordin eta sentsual bati dagokion barre lasai alaia. Inondik ez larregia edo arrunta. Ozena eta mardula izanagatik, eta haren ondoan alaitasuna konpartitzen egoteko desira areagotu zion. Zer iruditzen?